zer den ez jakin arren, baloren eta langileen eskubideen krisia zer den oso ondo dakien enpresa bat hau. 20 urtetan zehar izandako egoera ekonomiko ona ez da ordea langileen baldintzetan isladatu. Azken hauteskundeetan, elak aurre hartu dio ordurarte gehiengo zuen UGT-ri. Tamalez, eta tamalez dinot, UGT sindikatua enpresaren mesulari eta morroi zintzoa bihurtu zen aspaldi. Eta zuzendaritzako kritikotasuna guztiz galdua zuen eta gaur egun ere bezala halaxe da. Danari men egiteak eta langilegoaren bizkarretara aritzeak ondorio bezala gaur dugun egoera tamalgarria dakar. Enpresari ni delegatu izatea ez zitzaion bat ere gustatu. Eta gutxiago, elak ofizinetan presentzia edukitzeak. Egun hortatik aurrera, enpresaren jazarpena jasan behar izan dut. Jazarpen honek ez nau kufildu, eta nire jarrera erreibindikatiboa komiteko elakideekin batera areagotu egin da. Enpresaren mehatxuei uko eginez, nire elakideen baldintzen alde lan egin dut. Bide hau zuzena dela ikusi dudalako eta beraien honetarako hautatu nautelako. Nire kaleratzea azkenenaino borrokatuko dut iruzurro handi bat besterik ez delako. Nire gaitik ez bakarrik, nire elakideen gatik eta baita Pierborreko lakideen gatik. Orain arte egin dugun lanarekin aurrera jarraitu nahi dudalako eta enpresak ikus dezan ezergen daukela bilduko ez da isilean ziko, ez da kaleratze batek ere. Azkenek eskarrak eman nahi dizkiet bertara gertuetan diren elakide guztiei, Pierborreko SK-ko delegatuei eta lagunei eta nirekin datozen eta horrela adierazi didaten Pierborreko lankide guztiei. Argi utzi nahi dut, UGT-ko delegatu bat bakarra ez dela bertan aurkitzen eta hori oso esanguratsua da nire ustetan. Ez dira nire kaleratzearen aurka azaldu, ez gaur, ez da oinarte. Hortaz, oso argi geratzen da UGT-ko orain arteko jarrera sumiso berdina aukeratzen duela, nahiz eta komiteko kide bat kaleratu izan. Bi esker guztioi, eta beste bat arte.